Kaixo, gaur Node-RED-en ezaugarri orokorrak aztertuko ditugu. Zer da Node-RED, zer dira nodoak, nolakoak dira Node-RED-en ikus ditzakegu mezuak, nodoek osatzen dituzten flowak eta deploy erreminta. Node-RED open source programazio tresna bada. Grafikoki programatzeko erabiliko dugun tresna bat. Irekia eta doakoa da, malgutasun handia eskaintzen du, edozein sistema eragiletan instalatu daiteke, eta web nabigatzailearen bitartez, 1880 portuan konfiguratu eta programatzen da. Hurrengoa da Node-RED-en hasiera orria, eta erabiltzaile naiz pasaitza eskatuko dizkigu. Defektuz, ionpi. Node-RED-en lan eremuan, ezkerretan nodoak aurki ditzakegu, palet izena duen eremuan, workspacean gure programa osatuko dugu, eta sidebarrean debuga eta mezuak ikusi ahal izango ditu. Lehenengo eta behin, Node-RED-eko nodoak aztertuko ditugu. Hemen ikus ditzakezue, Node-RED aurki ditzakegun nodoen itxura. Nodoak programatzeko erabiltzen diren elementuak dira. Eta nodotik nodora dijoan elementuari mezua deituko dio. Nodo komun edo ohikoak ikus ditzakegu, inject eta debug kasuan, funtzio nodoak, sare edo komunikazio nodoak, sekuentzia nodoak, datu baseen nodoak, eta gaur eguneko sare sozialetara bideraturiko beste zenbait nodo berri ere bai. Azkenik, dashboarda osatzeko erabili ahal ditzakegun nodoak ere aurkituko ditugu Node-RED-en. Node-RED-eko ezaugarririk nagusiena, nodo ez aparte noski, mezuak dira. Mezuak, lehen esan bezala, nodotik nodora doazen datuak dira. Informazioa errepresentatzeko erabat da. JSON formatoan joaten dira mezuak. Informazio edo mezu hau beti giltzen artean idazten da, eta key value giltza eta balioa bikotean oinarritzen da. Non giltza joaten den lehenengo, 2 puntu, eta datua edo balioa ondoren. Adibidez, hemen ezkerretan, JSON mezu bat ikus dezakegu. Kasu honetan, mezuaren kia temperature izango litzake, eta mezuaren balioa 25,5. Eskubitan, mezuaren kia greetings izango litzake, eta mezuaren balioa kaixo guztioi. Kontu izan, kakotxa artean, idatzitakoan, string erako datu bat izango dugula. Alegia,
izkiaz idatzitako hitz bat kasu. Eta kakotxik gabe zenbaki bat izango genuke. JSON barruan bikote bat baino gehiago ere aurki daitezke. Adibide honetan, JSON luzeago bat, key bat bere balioarekin eta beste key bat beste balio batekin. Eta dena kortxete artean JSON mezu batean enpaketatua. Azkenik, JSON bat beste JSON baten barruan egon daiteke. Beraz, kasu honetan, JSON handi baten barruan, key bezala temperature dugu, eta value bezala beste JSON bat, non key bezala value duen, value bezala 25,5, key bezala unit, eta value bezala centigrado. Eta horrela, nahi adina luzake dezakegu gure JSON zuhaitza. Kasu honetan, ariketa honetan, true balio bat injektatuko dugu gure programan. True balioaren alderantzizko egiten duen funtzio bat aplikatuko diogu. Ondoren, egilea eta gela gehituko dizkiogu. Mesua.egilea Aitor Aspiros. Mesua.gela bat robotika. Eta azkenik, debugean, hemen eskubitan, bistaratuko dugu. Goazen mezuaren estruktura ikustera. True mesua injektatuaz gero, irteeran, mezuaren payloadean, msg.payload, false bat ikusiko dugu. Normala, ze true hau alderantzizkotu egin dugu, mezuaren payloada aurreko mezuaren payloadaren kontrakoa dela esan diogu, beraz mezuaren payloada msg.payload false izango da. Payload false. Ondoren, mezu berdinari egilea eta gela gehitu dizkiogu. msg.egilea eta msg.gela. Hemen ikus ditzazkegu msg.egilea bai Aitor Aspiros eta msg.gela bat robotika. Hortaz aparte, mezua sortzen den bakoitzean beste atributo batzuk, message ID eta ordua bezalako atributuak gehitzen zaizkio mezuari. Ados, goazen false zanpatzera. False zanpatutakoan beste mezu bat iritsi da. Debugera, non bere payloada true den, eta egileak Aitor Aspiros eta gela bat robotika izaten jarraitzen duen. Mezuak igaroko dituen nodoek osatzen duten bide guztiare flowa deitzen zaio. Kasu hontan, adibide hontan, flow eder bat ikusten dezago. Flowak editatzeko garaian, mugitu besterik, nodoak mugitu besterik ez ditugu. Bideak borratu eta berriz egin. Behin flow bat osaturik dugunean, flow hori esportatzeko goian menura joan eta export botoiari eman ezkero, flow guztia JSON formatuan esportatzen zaigu. Momentuko flowa soilik esportatu dezakegu edo programak horri desberdinetan
dituen flow guztiak esportatu ditzakegu. Kasu honetan, momentuko flowa esportatu eta downloadekin gure ordenagailura jetxiko genuke. Momentuko flowean egindako aldaketa guztiak deploy botoiaren bidez gorde egin beharko ditugu Node-REDeko programazioa aldatu dedin. Alegia, nik egilea funtzioan Aitor Aspiros izan berrean Jon Aspiros jarri eskero dan nodoaren gainean oraindik ere igo gabe dagoela esaten duen puntu urdin bat azalduko zaigu. Deploy botoiari eman eskero, nodoa successfully igota dagoela adierazten digu. Debuga borratu eta berriz ere true botoia zanpatuaz gero, payloada false, egilea Jon Aspiros eta gela bat robotika dela ikusiko dugu. Node-REDen erabiliko ditugun 3 ohiko nodo aztertuko ditugu orain. Lehenengo inject eta debug nodoak aztertuko ditugu. Eta ondoren funtzio nodoa. Inject nodoa flowean mezu bat injektatzeko erabiltzen da. Inject nodoa. Programazio arean sartzen dugunean denbora mezua, mezu boolearra, string edo izki mezua, zenbakizko mezua izan dadin konfiguratu ahal izango dugu. Mezuaren payloada, mezuaren ohiko datoa izan ohi da. MSG, mezua esan nahi du, message.payload. Eta hau izango da, gure mezuak eramango duen daturik garrantzitsuena. msg.payload. Hortaz aparte, msg.topic eta nahi ditugun msg guztiak sortu ditzakegu. MSG egilea, MSG gela, MSG ordua. Bai? Beraz, injekta gure flowean mezuak injektatzeko erabiliko ditugu. Esan mezuak eskuz, botoiari emanaz, klik, klik, edo periodikoki injekta ditzakegula. Segundoan bat, minuturo bat. Bai, goazen aurrera. Debug nodoa, flow bateko mezuak bistaratzeko erabiliko dugu. Defektuz, debug nodoak, hemen ikusten dugu, mezuaren payloada bistaratuko digu beti. Nahi izan ezkero, mezu guztia bistaratzeko konfiguratu dezakegu. Hemen eskubitan, mezu guztia ikus dezakegu, bere message ID-arekin, bere message payload-arekin eta bere message topic-arekin, eta azpian aldiz, messagearen payloada bakarrikan ikusiko dugu. Message.payload. Gehienetan, mezuaren payloada ikustearekin nahiko izango dugu. Baina, debug nodoak gogoratu, mezu guztia ikusteko aukera ematen digula. Kasu honetan, Hello World injektatuko duen nodo bat daukagu, eta Hello World hori bistaratuko duen beste nodo bat.
botoiari sakatutako bakoitzean, hello world mezua ikusiko dugu eskubitan. Funtzio nodoak mezuari programaturiko funtzio bat aplikatzen dio. Zenbakiz bat gehitu, segelatakoa den gehitu, mezuari buelta eman, Javan programatutako edozein funtzionalidade idaz dezakegu funtzio nodoan. Gure kasuan, true payloada duen mezua iritsiko zaio alderantzizkoa funtzionari. Eta beste aldetik, false mezua duen, false payloada duen mezua. Funtzio honek irteerako mezuaren payloadean sarrerako mezuaren payloadaren kontrakoa idatziko du. Alegia, sartze zaion mezuari buelta eman eta irteerako mezuan jarriko du. Bigarren funtzio honek MSG egilea eta MSG gela atributuak konfiguratuko ditu mezuan. Mezuaren payloada ez du ikutu ere egingo eta mezuaren egilea eta mezuaren gela osatuko ditu. Beraz, true mezua injektatuaz gero, funtzio honek false bihurtuko du, eta honek mezuaren egilea eta mezuaren gela konfiguratuko ditu. Debug nodoak mezua biztaratuko du. Berriz ere, true eman ezkeo, ikusiko dugu, payloadean false ikusiko dugula egilea Jonas Piros eta gela bat robotika. Eskerrik asko!